Kaixo kazetaguneko adiskideak. Zelan zaudete, eneko nauzue eta nire lankideken batera kazetaguneko langileen partenaz. Astero bezala, gaur egun teknologia berrien munduan berri den gai desberdinen inguruan hizketan gatoz zuengana zuzenean gure YouTubeko kazetaguneatik kanaletik. Zuzenean ikus gaitzakezue eta gogoratu orain arte eskenitako hitzaldi guztiak gure kazetaguneko kazetagunea klik kanalean eskuragai dauzkazuela. Beraz, gogoratu, gure berri izan nahi baduzue, adi egon zaitezke. Eta gauzada gaurkoan, gure gaurko gai nagusia musika izango dala. Hau da gaur, musikaren inguruan eta teknologia berrien inguruan berbetan arituko gara. Azken finean, bateria, kitarra, ukelelea eta hainbat instrumentu ikas ditzakegu teknologia berriei esker eta gure gailuei esker. Beraz, adi egon zaitezke. Izan ere, musika zaleak bazarete, gaurko hitzaldia interesgarria izango bai zaizue. Beraz, gaur, kazetaguneko hitzaldi eta zuzeneko hitzaldietan, piztu zure sormen musikala. Beraz, ekin diezaiogun aurrera. Hau da, piztu zure sormen musikala eta musika ikasteko bai ordenagailuan, mugikorrean zein tabletean instala ditzakezuen aplikazio desberdinak. Azken finean gaur egun eta musika ikasketak zuzenean bai akademia batean egin ditzakegu, baina akademia batera joan ez ezik geure gailu teknologien laguntza ere jaso dezakegu. Beraz gogoratu, zeuek etxean bakarrik egin dezakezuela, hau da, zeuen kabuz musika ikasi eta naiz eta akademia batera jan gailu teknologiko berrien dela medio laguntza eskaratu. Lehen adibidez, gogoratzen baduzu olako klase partikularak jasotzen genituen, edo hizkuntzak ikasteko akademia batera joaten zineten, gaur egun gailu teknologikoei esker laguntza hori jaso dezakegu. Eta nik gaurkoan eredu eta adibide batzuk jarriko dizkizuet. Beraz, pizkanaka eta gaiaren mamian sartuz, musika ikaskuntzarako aplikazio desberdinak ikuskatu, jorratu eta azalduko dizkizuet. Hauek gaur bertan zeuen mugikor edo tabletean instala ditzakezue arazorik barik. Gaurko lehen aplikazioa. Naiz eta guk euskeraz egin, aplikazioa erderaz topatuko duzue. Zein da aplikazio honen izena? Oído Perfecto. Perfect Ear Proren hobekuntza. Azken finean, musikari, hasiberri, afizionatu edo profesionalek erabili dezaketen aplikazioa. Eta zertarako balio du Oído Perfecto dalako aplikazioak? Belarria, entxumena, trebatzeko aplikazioa da. Crazy Hot Software konpainiak sortutakoa. Beraz, zeuen belarria, zeuen entxumena jorratu nahi baduzue, garatu nahi baduzue, Oído Perfecto da zeuen aplikazioa. Eta azken finean, oinarrizko teoria musikala modu erraz eta ulergarrian erraztuko dizuen aplikazioa. Entxumena garatuko duzue eta zeuen entxumenaren entrenamendua, ariketa batzuk direla medio, bitarte, akorde, eskala, erritmo eta notak identifikatu ahal izango dituzue.
musika soinuak ezagutu eta erreproduzituko gaitasuna garatuz beraz. Belarria entzumena garatu nahi baduzue, oído perfecto da zeuen aplikazioa. Azken finean, musika belarria trobatuko duzue. Erabiltzailek tarteak, akordeak, eskalak, progresio harmonikoak bezalako elementuak ezagutu, erreproduzitu eta horrez gain ulertzeko aukera emango duzue. Zein askotan bai, entzun bai, baina zergatik ulermena ere garrantzitsua da. Azken finean, irakaskuntza tresna izango duzue. Zertarako zeuen entzumena prestatzeko. Entzumena musika garatzeko eta prestatzeko. Ez duzue denbora mugarik izango, hau da, ariketa asko eta maila desberdinak. Tarteak eta interbaloak, akordeak, sekuentziak, harmoniak, eskalak, aplikazionek danatarik dauka. Tresna divertigarria, jolas moduan planteatuta dago eta simplea. Eta lehen esan dizuedan moduan, maila desberdinak dauzka. Hor adibidez, zeuen mugikorrean gaur bertan instalatzen baduzue, holako interfaz simple eta intuitiboa topatuko duzue. Hor adibidez nik pantailan eredu batzuk jarri dizkizuet, pizkat gaur bertan instalatzen baduzue ikus dezazuen. Azken finean, ezaugarri nagusiak, intervalo ariketak, eskala ariketak, erritmo ariketak, melodia diktaketak, teoria artikuluak. Azken finean ere askotan teoria garrantzitsua da, hiztegia ere badauka, eskala eta kontzeptu desberdinen hiztegia, eta azken finean belarria trebatzeko ariketak. Notak identifikatzeko eta baita ere abesteko. Azken finean nahiko aplikazio erraza da, maila desberdinentzat eta zeuen mugikorrean eraman ahal izateko. Etxean ariketak egin ahal izateko edo nun nahi zaudetela. Oído perfecto dalako aplikazioa. Hor adibidez, adibide bat gehiago jarri dizkizuet. Horrez gain, oído perfecto albo batean utziko dugu eta hurrengo aplikazioa. Nagusiek erabili dezakete, baina baita ere haurrek pantailan ikusten duzuen marrazkia. Hain zuzen ere aplikazio hau adin guztietarako erabili egiten da. Do Re Mi Music Academy. Hau da, ikaskuntza pedagogiko baliotsua aplikazio honen bitartez. Azken finean, oído perfecton egin dugun antzera, zertarako balio da Do Re Mi Music Academy dalako aplikazioak entzumena entrenamendurako. Zeuen entzumena entrenatzeko, hain zuzen ere, urratsez urrats. Noten irakurketa erreza, musika teoria, oinarriko kontzeptua. Zein da aplikazio honek dekon alde negatiboa? Aplikazioa ingelesez datorrela. Hau da, gaztelaniaz ez dator. Hala ere saiatu eta igual ingeles maila erdia baduzue, erraz ulertuko duzue Do Re Mi dalako aplikazioa. Azken finean, Do Re Mi aplikazioa joko moduan planteatuta dago. Hau da, musika entzumena prestakuntza jokoa da medio. Belarri musikala garatuko duzue azken finean jokoa erabiliz. Eta gauza da, musika notak irakurtzeko aukera izango duzuela, edononentzat eskuragarri, hau da, musika ezagutza duzue, aurrera, musika ezagutzorik ez duzuela, imaginatu etxean duzuen aurra, musikaz hasi berria dela, aurrera. Azken finean, urratsez urrats,
entzumen prestakuntza eta notak irakurtzea erraztuko dizue. Aplikazioak erabiltzailei entzumena pizkanaka eta konplexutasun handirik gabe garatzen ahalbideratuko dizue. Do-re-mi dalako aplikazioen ezaugarri nagusi batzuk, pausuz pausu entzumena prestatu. Aplikazioak musika entzumen hobetzeko ikuspegi progresioa eskainiko dizue, hau da, lehen egunetik 7. egunera, lehen egunetik urtebetera, hau da, zeuen progresioa. Noten irakurketa, hau da, aplikazioak musika notak nola ulertu eta nola antzeman erraztuko dizue. Musikaren oinarriak hasiberrientzat, azken finean imaginatu hasiberria zarela, musikan oinarri bat garatu beharko dut, pizkat oinarria izan eta musika ulertu ahal izateko. Eta horrez gain kontzeptuak, eskalak, tarteak, notak beti ere jolas moduan planteatuta. Beraz, hor adibidez, interfaz topatuko duzuen, interfazaren adibide batzuk jarri dizkizuet, hori bai, lehen aipatu dizuedan moduan, ingelesez aurkituko duzue Do-re-mi Music Academy dalako aplikazioa. Hor adibidez, jolasak, ariketak ikusiko dituzue. Orain arte, entzumena, belarria garatzeko aplikazioak ikusi ditugu. Ointxe bertan, Simple Guitar, hau da, gitarra. Gitarra jone baduzue, jakin ala ez jakin, gitarra gustoko baduzue, Simple Guitar da zeuen aplikazioak. Akordeak eta bestiak ikasteko aukera, urratsez urrats, bideo irakasgainekin. Gai asko topatuko dizue, hau da, gitarraren oinarriak, taulak, abestien interpretazioa, akorden interpretazioa eta teknikak, Simple Guitar aplikazio honekin. Azken finean, aplikazio dela medio, gitarra jotzen ikasiko duzue, maila desberdinetan, azken finean, hau da, bai hasiberri edo profesionalentzat, eta baita ere adin guztietarako. Eta gogoratu, bai betiko gitarra, gitarra akustikoa, elektrikoa, edo dana talako, hau da, gitarra motak aukeratzeko aukera izango duzue. Azken finean, aplikazio udala medio, irakasle edo tutoren laguntza jasoko duzue, orientazioa, feedbacka jasotzeko, eta azken finean non daukozka praktikatu eta praktikatu. Gauza do, praktikatzea eta ariketak egiteaz gain, tutore edo irakasle baten iritzea edo feedbacka jasoko duzuela, ondo txarto egin duzuen jakiteko, horretarako baino ez. Hor adibidez, holako interfaz bat topatuko duzue. Akorde, tablatura, abestiak, bai, betiko abestiak, baina baita ere zeuek nahi dituzuen abestiak, eta baita ere tutorialak, pausuz pausu, urratzezunak, tutorial asko izango dituzue eskuragai. Edozein adinetarako, feedbacka jasotzeko aukera, eta azken binean non daukozka, bai, ikasi bai, baina ikasi eta ondo pasatu be bai. Azken finean, aplikazioa gara medio. Ez da betiko ikaskuntza gogorra, baizak eta ikasi, baina mugikorragaz eta jokoa dala medio. Eta beti ere, interfaz errez eta intuitibo batekin. Gitarra atzean utzi eta pianoarekin hasiko gara. Simple piano dalako aplikazioa. Hau da, aplikazionek pianoari, abestiei eta bideoko piano ikasgei buruzko oinarrizko informazioa jasoko du.
Gainera gogoratu, ariketa pertsonalizatuak eskainiko dizkizue, ikaskuntza prozesua azkarragoa izan dadin. Izan ere imaginatu bi lagun aplikazioa duzuela, baina maila desberdinak dauzkazuela, gogoratu, ariketa pertsonalizatuak pizkanaka zeuen albideak eta zeuen olako almenak garatu ahal izateko Simple Piano dala medio. Ezaugarriak, pianoa jotzen ikasteko modu azkarra eta divertigarria. Hasi berri zen profesional edo maila bat duten pertsonentzat. Edozein piano edo teklatu, 2017 urtetik dago eta Androidek sari asko eskaini dizkio Simple Piano dalako aplikazio hori eta horrek berme bat ematen digu, abesti asko izango dituzue eskuragai, musika gustu eta interpretazio maila ezberdinetako ikastaroak eta gogoratu, pausuz pausu, piano ikasi, partitura irakurri, pianoa bi eskurekin jo, aukera anitz dauzkazue. Urrengo irudietan olako pantalla jarri dizuet, zeuen mugikorrean edo tabletan instalatzen baduzue, olako zeozer topatuko duzue. Hora, adibidez nik ereduak jarri dizkizuet. Eta gogoratu, lagunekin eta familiekin bebai, ikasi dezakezuela, eta abesti asko dauzkazuela interpretatzeko 5.000 abesti baino gehiago. Eta edozein teklatu, bai benetazko piano bategaz, edo mugikor edo teklatu, ordenagailu bateko teklatuagaz, keyboardagaz. Pianoa atzean utxita eta Jusizian. Banakako ikaskuntza estiloetara egokitzen diren tutorial interaktiboak, hau da, tutorialak, hau da, Jusizian. Mugikorrean zein tabletean daukazu maisu edo andereño partikularrei deritxo Jusizian. Ikuspegi ludikoa dauka Jusizian dalako aplikazioak eta musika praktika zeuen erritmora ikasteko aukera emango dizue. Azken finean, Jusizian. Aplikazioa maisu maistra talakoa zeuen mugikorrean sartuta. Ezaugarri batzuk, Jusizian, musika irakaslea, piano, gitarra, basu, ukelele, abesten ikasteko aukera guztiak topatuko dituzue. Beti ere, metodologia ludiko bategaz. Milaka abesti eta instrumentu. Tresna akustiko zein elektrikoak. Azken finean, Jusizian dalako aplikazio honek, hau da, aplikazioak jolasten entzungo zaitu eta berehalako iritzia emango dizu IA, hau da, inteligentzia artifiziala dala medio, hau da, zu zehozer egin eta momentuan feedbacka eta erantzuna jasoko duzu. Edukia, musika irakasle dituek diseinatu dute, hau da, Jusizianek musikan aritzen diren irakaslek diseinatua da. Beraz, horrek olako garantia edo berme bat emango digu. Beraz, gogoratu Jusizian, zeuen musika irakaslea. Hora adibide batzuk jarri dizkizuet, zeuen artista gogokoenak, ikastaroak, ariketak, pausuz pausu zeuk markatzen duzu zeure erritmora. Horrez gain, akorde tablatura, teknika, feedbacka, iritziak, eta edozein gitar motarekin, hora adibidez pantailan ikusten duzuen, gitarra bai, nik badekot betiko gitarra edo gitarra elektrikoa, mobil hartu eta pizkanaka aurrera. 10.000 abesti eta ariketa baino gehiago, hasi berrientzat, gitarra erosi duzuela imaginatu,
ondo datorkizue. Beraz, gogoratu, justizia, gaur bertan hasi zaitezkete, gitarra jotzen. Drum coach, bateria. Hau da, azken finean, askotan ere, imaginatu bateria zaleak zaretela, gogoratu. Bateria zaleak bazarete, drum coach da zeuen aplikazioa. Azken finean, imaginatu, aplikazio asko dauzela, baina adibidez, nik adibidean mugikorrean badeko bateria jotzeko aplikazioa. Eta azken finean nahiko ulerterrazak direz. Azken finean gogoratu, drum coach, bateria maite duzuenentzat. Bateri jolek sortu dute aplikazioa, bateria jotzen ikasteko modu berritzailea, azken finean bateria zelan jotzen ikasiko duzue. Erritmo, tempo, growth eta ariketa desberdinak direla medio. Azken finean metodologia Berkeley Collegek garatu egin dau. Eta azken finean, entrenamendurako ezin hobea da, bai, bateria erosi duzuela, aplikazioa instalatu ezazue, mobila hor jarri ezazue, eta pizkanaka baketekin hasi zaitezte. Aplikazioa pertsonalizatu daiteke, zeuen sesioak pertsonalizatzeko, pausuz pausu, eta topatuko dituzuen ikastaroak, hau da, normalean, bateria jo duten profesionalek sortu dituzte. Azken finean, aplikazioen honetan ere komunitate bat sortu dute eta hortik sariak irabazteko aukera. Azken finean, zeuk lagunekin komunitatean ariketak sortu, abestiak sortu eta sariak irabazteko aukera ere izango duzue. Beraz, gogoratu, bateria joleak bazarete edo bateria batekin hasi nahi baduzue, hau zera zeuen aplikazioa. Eta instrumentuak alde batera itxuta LMMS. Musika ekoizpenerako doako softwarea. Azken finean LMMS programa bat da, azken finean musika estudio bat. Bai Windows, MacOS edo Linux. Ekin bateragarria, beraz, sistema eragile desberdinetan, imaginatu Linux ordenagailuan erabiltzen baduzuela, Maca erabiltzen duzuela edo Windows baduzuela, musiko estudio hau edo programa hau bateragarria da. Azken finean, orain arte aipatutakoak aplikazioak izan dira. Mugikorrean instalatu ditzakezuen aplikazioak, baina hau software edo programa bat duzue musika ekoizpenerako programa. Azken finean, imaginatu bateria, gitarra, pianoa eta abestia sortzeko. Ezaugarriak, zer da LMMS talako eta zertarako erabili dezakezue? Pista anitzeko musika sistema. Pista anitza, imaginatu, hemen bateriaren pista, gitarraren pista, abotsaren pista. Dana ekoiztu, dana mezklatu eta abestia sortuko dugu, efektu desberdinak eskeniz. Sekuentziadore, sintetizadore, erritmo, basu editore, azken finean programa hau erabilteko, igual estasi berrientzat, hau da, oinarri bat izan behar da. Hala ere, programa ere beti ere instalatu dezakezuela, eta horako hasi berrientzat ere, hasiera hasteko gauzak egin ditzakezue. Soinuak sortu, erreproduzitu, eta artistikoki antolatu zaitzakezue, zertarako abestiak sortzeko. Hor adibidez, programan edo ordenagailuan gaur bertan bilatzen baduzue, holako zehozarekin topatuko duzue. Azken finean programa zeuen ordenagailuan instalatu beharko duzue, zertarako interfaz erraz batekin musika sortzeko, hau da, ordenagailuagaz musika sortu, instrumentu desberdinak, eta azken finean gaur egun askotan entzuten dela
crear contenido, creador de contenido, edukia sortzen, hasi zaitezte programa honekin. Beraz, eta gogoratu, zalantzak, arazoak badituzue, programa honen atzean komunitate bat dagoela, jendea dagoela, eta jende horri galdetu, eta erraz lagunduko zaituzte. Bai, sare sozialen bidez, edo TikTok, WhatsAppa, dala medio. Beraz, gogoratu, normalean betire, programa hauen atzean betire, lagunduko zaituen jendea dagoela. Eta gogoratu, behin zer sortu duzuela, partekatu, zeuen sare sozialak direzela medio. Partekatu, konpartitu edo dalakoa. Zeuen edukia mundura zabaltzeko hain zuzen ere. Beraz ezaugarriak, LMS eta lako, musika sortu, Windows, Linux, MacOS. Sekuentzia konposatu, nahaztu, automatizatu, beti ere interfaz, erraz eta intuitibo bat dara medio hor pantailan ikusten duzuen moduan. MIDI kontrolagailu batekin laguntzeko aukera izango duzue, instrumentu pistak, ereduak, kompresore, mugatzaile, aurrea ere interesa baduzue, sar zaitezte, instalatu eta ezaugarriak pizkanaka izango dituzue. Izan ere programanek limiterik ez baitauka. Laburbilduz. Gaurkoa laburbilduz. Musika zaleak bazarete, baina musika entzuteaz gain, musika sortu nahi dozuela, aplikazioak dauzkazuela. Musika nahaztu eta besteak sortu nahi dituzuela, programak, softwarea duzuela. Zeuen entzumena garatu nahi duzuela, aplikazioak badituzuela. Beraz, gogoratu, hasi zaitezte izan ere nik gaur batzuk azaldu dizkizuet, baina aplikazio gehiago dituzuela eskuragai. Eskerrik asko gaur gu gazkazetaguneaz zuzenean egoteagatik, astero olako bideokonferentzia ikastaro eta YouTubeko hitzaldi gehiago dauzkagula, beraz adi egon zaitezte, eta gogoratu kazetaguneak erronka berriekin datorrela astero, eta sare sozialak badauzkazue gure berri izan dezakezuela. Beraz, egun ona izan dezazuela, eta laster arte.